Donostia erreferentea da polimeroetan duela urte askotan bertan egindalako ikerketa. Kimika fakultatean hasi zen ikerketa hau, eta gero Polimat institutua sortu zen, gaur egun daukagu bikaintasun zentrua, eta gainera, estatu mailan zientzian polimeroetan gaude lehen postuan. 1000 argitapen baino gehiago egin ditugu, 54 proiektu, Europako proiektuetan parte hartu dugu, 80 tesi baino gehiago zuzendu ditugu, eta gainera ere 3 startupak bultzatu ditugu merkatura. Bai energian, bai osasunan edo jasangarritasunan, esparru horietan egiten dugu gure ikerketa. Polimero naturalak erabiltzen ditugu, lignin adibidez, zuretik datorren polimero hau, pila berde birziklagarriak egiteko, edo zelulosa. Birziklapen kimikoa erabiliz, guretzat hondakin plastikoak balioa dute. Tresna edo produktu berriak ekoizteko, edo birziklapen hau bidegarria ez denean, bintzat energia sortzeko. Eta gero, jasangarritasun arlo horretan, mintz polimerikoak garatzen ditugu, ura garbitzeko. Azken finean gure erronka da, neurrira egindako polimeroak garatzea, adibidez, medikuntzarako implantiak, elektronikarako polimeroak, baterietarako polimeroak, edo adibidez, pinturak edo itsasgarrien aplikazio ugari garatzea. Donostian ezagutza zientifikoan erreferenten jarraitzea ekarriko dio, etorriko diren ikertzaile guztiak, arlo hauetan, eremu hauetan, bai energian, osasunan edo jasangarritasunan, ekarriko dituzten irtenbide guztiak laguntzen, hori ekarriko dio Donostiari alde batetik, Bestetikan, sinergiak tokiko eta nazioarteko enpresekin, irtenbide teknologikoak garatzeko, eta nik esango nuke azkenik eta oso garrantzitsua da ere, enplegua sortu eta aldi berean ekarpen ekonomikoa ekarriko dio Donostiari.